Gozarei eskenitako liburu bat dala, ez liburua bakarrik, liburuarekin batera kanta bat ere egin dugu, Iban Urizarrek konposatutako kanta bada, eta bideoklip bat bai. Somorroak, ezta? Bai, liburuan dauzkagun marrazkiak, marrazkiek hori daukate, somorrak beteta daude eta hori daukate, eta orduan hori da hemen falta dena. Orduan, eskertuko nuke zuen laguntza somorrak marrazteko, orduan, ideiak behar ditut. Ez aiztasun, mesedez? Pues, erle bat. Erle bat? Hau izango zen? Gure erletxoa, bai? Tximeleta, guzabe bai, badago? Bai, urduritasun eta emozio eta horrek sortzen duen tximeleta poz hori. Pozik egongo zen. Ba, bai, a ber, Carmen jarri eskero.